Zatoz horiena. Kalenda ikusiko zenituen Urria Sahara jarritako dago kartel batzuk 150 harrera familia behar diala udara honetan aurrak honea etor daitezen. Zu horiena Saharako aurroietako azea. Konta eguzu zeatik etorri nahi ezun Euskal Herria. Ikusiko zenituzten kartel batzuk handoinen 150 zenbakiekin, harrera famili behar dialako. Hoian azu Saharako aur bazea, zerrat etorri nahi ezun, ona. Hiru senide gara etxean, beti ez gaude batera. Bi anaizarrak joan izan dira, Euskal Herriko partera. Gure bizitzan berdetasun hau, gure ametxen parte da. Nik ere nahi dut behingoagatik basamortutik atera. Orain artean ez baitet izan ume izateko aukera. Nere ilusio bat egina dut anai batek kontatuta. Nola piztinan ibil daiteken bat bihurtuta txalupa. Ta ur freskoa irentsi leiken, grifo batetik zurrupa. Gogoa daukat ara iristeko, nere ametxak hartuta. Ze handik bueltan etortzen dira, bi zentzutan indartuta. Ja bederatzi urte beteta, unea heldu zait txikira. Eta horren zai jarrian nago, begiratu zurrutira. Nere anaien hitz soil batetan
antzematen det distira. Izena eman det ta emateko, izango aldute desira. Nik segiko